eskuan ipintzeko? Hau da posibila. Bale. Laruna maika. Mira, mentxo. Yo había puesto algunas pruebas en el chicho. Todavía. Konsigna behar duzu? Bai. Ibilbidea, ohikoa, lehenbizi, Zumarraga. Inguruko mendiak hiloko dira, Beroki eta Izazpi, eta ondoren, tarteko mugatik igarota, Irimoko eremuari aurre egin behar. Hori, lasterketa luzea, lasterketa nagusia aukeratzen duzuenok, edo aukeratu duzuenok, lasterketa motzak, Zumarragako tartea baino ez du igaroko. Pues tengo unas, pero todavía, venga. No me las quiero poner. Se ha calentado esto, ya veo tú. Venga, así, eleante a todos. Venga. Venga, Eutsi. Eharra, así, osondo a todos. Eutsi hola, Venga, Eutsi, oide que está. Osondo a todos, osondo. Eharra, Aurreko bete indatik. Venga. Opa. Vale.
otzoan baita arrazak hemen. Pai. Pues a ver ya. Venga, venga, Utsi. Venga, ánimo. Hotzarik ez daukeru. Ez, dago, ez. Eta, sinale txarra. Bai. Eurra. Un candamines això. Què tal? Ánimo, ánimo. Ostres, tu.
Begiratu. Hori da. Poliki, Eri. Txoi, ja. Rueda jarri ezakegu lurrean oin igual. Vamos a... Listo. Oain arrueda lurren Jarri jarri. lurreda. Vale. Eta zuzen. Hori da. Venga. Ya está. Hortxe, Eri. Ondo. Hola jartzea hori maiz. Bueno, igual bai. Bai, nien gutxi hartuko ez. Segi. Bai. Venga, eskua. Ondo goaz. Ondo jakez. Bai, ondo. Venga, lasai. Bai. Ja, ondo goaz, Eri. Geldi momentu bat. Egituz ondo bat. Ez que no lo puedo. Hori frena da, Bai, pero para eso. Vete para abajo a ver si tiene truco. Ai. Vale, venga. Ya está. Goza. Segi. Lasai. Ya está, Eri, da. Aldapa da bakarrik. Eta gurutzen gare. Venga. Venga, ánimo. Nik, lokaz gehiago gongo zala. Bai. Ondo goaz, Eri. Ánimo, venga. Venga, poliki, venga. Ona polikia. Erra. Bai, asko zean. Bane pentsatzen hastu honetan etorri nintxoan ikustea eta lokaz desente egon zala, baina bai. Horak onda beherako nehasira bintzat nahiko kontu zibilikoa beharreko zan, baina guztua. Zoriona, Malen, zer buzo karrera? Kantzauta hasieratik. Bai? Zer izan da zailena, igual lokatza gehiagi? Baka. Entrenotan etorren askota. Ja. Egoen berotu gana. ¡Apa, equipo! Ona! Ondo politia, karrera egualdixe oso nahi dio. Eta Beñate jarri da zerat errimua. Iso eradanetan Beñat da horretik. Eta badak indiko ondo jaizten naizela eta azkeneko bajan arriska egin dut. Eta holaxe, tarte bizkaitatzie konsegizot, baina uste dut galdu debilia gala, orduan ez dakit. Baina, bueno, karrera oso politet. Aurkurik eta... Ez da, fritxik, Bueno, nozik esutan, baina iraien hasi duzu eguratia ezan. Bai, guztua. Paso txiki bat emate. Hau guztua. Oian, Bueno, luzetxo, Atxo izateko luzia eta gogortxo inzaia bukaeran horre irimo, igo eta gero krestea eta berriz bajau eta berriz igo hor ea sufriten fana izan. Bueno,
Zorionak eno. Hostia. Gaia! Gaia